Aitortza indibiduala agian norberarentzat ez da hain garrantzitsua, edo bai, kasu batzutan hala izango da. Mio bai uste dugu milaka aitortza ofizial Euskal Herrian torturaren dimentsioaren argazki bat uzten aldigula, ez? Eta egia argitara ateratzea. Aitortza indibidualak agian ez du horren bertze garrantzi, mino aitortza kolektibo horrek irudi oso potentea eman aldigu. Euskal Herriko torturatuen sarea lau helbururekin sortzen da. Lehenengo helburua saretzea da, gure helburua da herri honetan tortura pairatu duten pertsona guztiak prozesu honetan parte hartzea, eta tortura pairatu duten pertsona horiek lekua izango dute sare honetan. Saretze prozesu hau ahalik eta modu zabalenean egiten ari gea, eta hori da gure nahia, inorrez geratzea sare honetatik kanpo. Bigarren helburua da errelatoan eragitea eta gure kontakizuna eraikitzea. Gure ustez tortura herri honen aurka modu sistematikoan aplikatu den gauza bada, eta iruditzen zaigu herri honen memorian torturak bere lekua izan behar duela, eta sare honek lan egingo du helburu hori lortzeko. Hirugarren helburua da aitortzaren bidea urratzea, eta bide hori urratu nahi duten torturatuen ondoan egon, eta bide lagun izatea. Sare hau beraien laguntzaile izango da, eta babesleku. Eta laugarrena zaintza da. Elkar zaintzaren bitartez, torturatu guztiok pairatu dugun sufrimendu hori erregai bihurtu nahi dugu erreparazioaren bide horretan pausoak emateko.